Uy. Ay, caramba. Cacillonada. La venta abre la sucia. Valoren, señores, valoren. Gure ingurukuenen bizitzetan eta proiektu politikoetan feminismo sartu danean eta sartzea eta izan da txoko izan da brutala eta batzun aldetik egonda hain retxazo handia eta hain erantzun benetan gogorra osea deklarak izatzulako desobedientzia bat zure buruari azteko eta zure arauei eta gaurdan ja ostras. Osa, nik ez dago referente bat hor, ez dago Rajoy bat, ez dago hor ez dakizein, Merkel. Ah, kapitalistia hori, venga, manifia, ez. Osa, manifia zure barruan. Neri violentuenak ikitzaten mikromatxismoa dira militante artean emuten dian mikromatxismoak. Horrek gogorren horrek iruratzen dut. Osa, oso gogorra egitizat. Zeda, behin da berz, onarketia, da, atzera pauso bat. Bai, urrats feminista baten gauz, horroiaz, bidia jengoiaz, baina holakoa datorren bakoitzean, pum, pauso bat atzera. Eta ni pauso bat atzera ikiana oso gaizki doiat. Osa, gazte talde bat, emakume gazte talde batek sortuen asamblea bat, eta bertan hasinetan, eta geria ernain. Eta esperientzia oso diferenteak, osea, metodologikoki berez, osea, ideologikoki berez, proiektu berdintxuak dakoin bi gune, bi militantzia gune, metodologiari dago kitxorenz be teorikoki berdina, osea, asamblea isua, parte hartzaia, izan arren, ni, osea, pertsona berdina, atzalde batien egon eta gero bestela fan, osea, emozionalki, zelako ezberdin sentio, zelako guztiz involukorretu eta lekuz kanpo, eta hori dana, bertan dauzen subjetuak, ez delako izan subjetu aktibo, subjetu aktiboa bere, osea, ez da behilako sinistu, euratan azten dela burrukia.